batzeko. Apa banyak. Lortu hau. Gaur bai. Wow. Gaur behar. Qué bueno. Wow. Tik basare, marase. Bagare. Bagare hemen. Bagare. Bagare basaren. Basaren, bagare. Beharra. Wow, Atzoko helburu, Ikusi. Egite bai hori, zako biztak. Wow. Mundiala hau, Zela hau, Wow. Baiara guztia. Ze politxe. Baiara guztia. Gaur bai. Hori ditu beharra hau, Hori izango gabe zerrukia. Hantxe diatu. Wow. Hantxe jo, Pizza markat. Bai. Más fácil para bajar, ¿no? Wow, tío, es lago. Berton cambió, tío, esto Bai. ¡Wow! Gota hori. Dios, cabrón, subido. Subido. Dios, gaur bai, Ondo. Ez izan gaur. Beharra, politxe izan da. Oita, zazpitximuz be. Pos, Sí, señor, así es.